Zona 13, Malko. Hartu. Ups. Arazoak. Jarraitzuko hau. Barkatu. Zuzenekoaren. Barkatu. Segi gaine. Kobrau du. Eta me mojo. Bota kopuru bat. 50 eurotik Eh? 800 eurotara. Osea, abanikoa. 50 eurorekin argi dago, dirua galtzen urteten duzula. Bai. Hori ez dago Baina zalantzarik. batzutan erabaki hori behartu du, ze gura gaben leku horreitan jo, bai gure aldetik, hartu dun, hori erabakixa edo da, herrixan antolaketan dian kontzertutara fatia, ahalik eta, ingurukoa disko gehixen erostia, osea, dirua zuzenian emutia taldiari eta ez holako plataformetatik igual xentimo bat be ez dauela emuten reprodukzio batek. Esaten, itxura, Ander. Hibernatzean eguz kanpo, lekua soberan dagoela, txikia sentitzen naizela beti, bestean, perimetroetan marraztuz, segurtasun neurri zorrotzenak, gehiegi gerturatzea salto egitea. Inor ez denean naiz ito, ataxia emozional batean, handia ikusten dutena beti erortzean. Eskuetan ekarri duzu bularrean sorbaldetan, isilean eraman duzu lekuz kanpo sentitzea, bizkarrean sartu dituzun labanak ta loreak, noizbehinka zerbait sentitzen duzu gauean ilunetan. Batean bi, behar izan ahuletan hil zorian den hori, utopiaren batean galdu nintzen aspaldi, bihotza esku artean intzirika dabil, ahoa beti duzu prest, baina noiz belarri, noiz belarri. Zure hormetan zintzilik gara bat, garabia azal gehigarri, intzirika zuk gero nik gauero zin egin egarri, hipnosiaren eragileak direla badakit, aldatu dira mugak eta orain dena zilegi. Eskuetan ekarri duzu bularrean sorbaldetan, isilean eraman duzu lekuz kanpo sentitzea, bizkarrean sartu dituzun labanak ta loreak, noizbehinka zerbait sentitzen duzu gauean ilunetan. Hibernatzean eguz kanpo, lekua soberan dagoela, txikia sentitzen naizela beti. Sona. Musika maite dugunondako. Sona berezi bat, leku berezi baten eta talde berezi batekin. Danbakaren 6. edizioa irabazi zaben, Oñatiko Malko taldia duko, gaurkoan protagonista. Ondo etorri, eh? Bai, Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ze moduz, Anje, ze moduz Maili, ze moduz aurkitzen gare? Gaurko sonarako, sona berezi honetarako prest, gogotsu? Bai, gogotsu. Jo, egin duzun sarrera horrekin ja beste puztutasun batekin. Ez, ba, baina ondo egongo ga asteburu hau be Durangon, azokan, gure estandian, Oñatiko beste talde batzuekin, eta oso ondo. Azkenean kantsau egiten da, baina ondo egon ga. Azken eguna, apur bat gogotsu, bai, apur bat deskantsu hartzeko edo, Maili? Bai, egia da. Osea, findian ibili gara bueltaka, entsaioa, gero hona etorri, baina bueno, oso pozik gauz. Oñatiko lau taldek, egin bat, stand bat erosteko, Zentzu Okerra, Hiru Handiak, Letagin eta zuek. Zela izan da, zergatik hartu duzue stand bat propio? Hori da. Ba, dana hasi izan Eltziako Zai Soibeleko elkartetik, ze azkenian guk aurreko urtean musika zuzenanekin eduki geben standien gure cedia, baina aurten pentsaien jarri ginen, jo, lokalien daku kriston talde pila bat, danak dakoina, o gehienak behintzat dakoina, CD bat kaleratuta, o kantu batzuk, o EP bat, o material bat, azken finean. Eta pentsaien gekun oso ideia ona izango zala, ba, danon artean stand bat ikia, ze azkenean taldiak bagauz hori eta materiala badau stand bat kubriteko, eta pentsatzen gekun oso ideia polita izango zala, ba, danon artean indarrak batu eta stand bat sortzia. Eta hortik hasi zen gutxi gora bera ideia, gero hasi ginen ba, gure lagunai taldeei eta idazten, eta ba, apunto dienak apunto dia, eta ber, datorren urtean gehiago apunte jendian, o zer. Bai, ez, hemendik ingo dugu deixa, ezta? Bos, Oñatiko taldiei be hurrengo urtera begira batzeko, bai. ezta? <laughs> Hori da. <laughs> Ederto, Min Mugak diskua, Danbakari esker grabatu dozuena, bueno, Maili, zuretako galderia. Diskuan izenburutik hasiko nazelako, zergatik izenburu hori? Ba, bueno, apur bat, bueno, idazten hasi nintzen, hori neukalako presinua, jo, Danbaka irabazi dut disko bat, <laughs> idatzi diot. Presio puntua, bai, ez? Bai, Irabazi bai. izanak disko bat grabatzereko Bai. behartze hori bada presio puntu hori, Bai, ez da? hori da. Eta horixe, hemen gura, normalian kantuak, bai, idazten dut beste pertsona baten inguruan, eta hemen gura be sentikia hori biharra baneukan kantuak idazteko, ze diskoa grabau bi geben, derrigortuta geuzen, eta gura noen apur bat hori, derrigortze edo alde, ba, igual negatiboa izan ahal dana espresio hori idazteko, eta alde batera jare eta apur bat ba, nere esperientziatan eta oinarritu idazteko, eta min mugak, ba, beri polita pentsaien jaten eta gero formian monotzan kontzeptuari, eta ba, gutxi gora bera esatia gura dauena edo, hola Laburtzeko. Bai. <laughs> Izango zan, ba hori, bidai bat, minaren mugaraino ez, sentitzen dozunean ja ezin josuna min gehiago jasan, eta hori, muga horren inguruan egiten dugu berba. Mugaraino heldu gara orduan, idazterako orduan. Bai. <laughs> 8 abestiz osatutakoa, baina badakit be bai, hori letrei dagokizenez, baina konposizio aldetik be egiteko moduak aldatu dituzuela. Bai. Seguruenik, konta iguzue, zein izen dan aldatzeko modua orain arte zela konposatu duzuen eta disko berri hau zela sortu duzuen. Bai. Ba, nik uste dut diferentzia bastante handixa izan dala. Lehenengo diskuan danak zian, danak oixa, danak behintzat zian maien kantuak, eta guk egin geona da bertsio hau talde baten formatuan joteko, eta akustikoekin egin beharrin, ba, elektrikoekin eta distorsioekin eta joteko. Eta oraingoan hori inju, hola, hartu. Ups, arazoak. Jarraitzuko, Barkatu. Zuzenekoaren Barkatu. Segi, Ane. Segi, bota, bota. Bueno, hori, bigarren C D-ekin inula buelta erdi emon ideia horreri, eta azkenin inuna, ba igual, ideia bat presentau, ba igual, imagino neri okurritzen zat ideia bat, graba egiten dut zatitxo bat edo kantu bat, osorik, eta gero presentau egin dut, bale, ni dakot, hau. Gero, hau aldu jo, hau gustatzen xaku, ez, bai, ba moldatu egiten du. Eta hola segurau ga daku 8 kantu, ba igual, ez dia aurrekoan moduan beste, ez dia 10 kantu, baina dia 8 kantu danok gauzela gustora, eta 8 kantu aldunak esan onak diala, gure ikuspuntutik behintzat. Eta azkenen geatu gara, ba, produktu batekin, ba hori, gu gauzena oso gustora, zuzenia joteko be, ba, ondo pasaukuna eta gustora jokuna, eta ikuslientzako be bai izango dala aurreko C D-ekin alderatuta, ba, beste esperientzia bat. Osea, kantu hau be gehiago landuta, ahots gehiago, ba, gitarrak be, ba hori akorde politiagoak, sekuentzia onak, be, bateixa be, baxua be, dana landuta, orokorrian. Ados, ados. Eta letrei dagokionez, hor Maik, protagonismoa 100%, erabatekoa daukazu hor, ez? Zuk agintzen dozu mezuari dagokionez. Bai. Bai, bueno, beti urten da bastante natural. Nik idazten hebela, ba, eurak, lokalian egon eta, ba, riff bat jo, ez dakiz, eta nik gainetik, ba, melodixe bat in, eta letria idatzi, ba,. Papel zati baten, eta bai, naturalki urten da nik idaztia kantua. Ba, hori, eske beste dana be ez ga oso trebiak letrak idazten. Ba, Osea, ni igual muga puntuak bai hor, ez da? <laughs> Bai, hoi da, ni igual instrumentalakin trebi esango naiz, baina gero letria jarri da, ufa, bai. Bai. Ados, eta eskertzen dugu gainera letretan zurekin egon izen garenean, reportaje baten eskatu gutzelako Mailliri, bueno, abesti fatia apur bat, ba, abesti bakoitzaren mezua, eskertzen da hor, irakurtzeko moduan be badau reportajean, zuretako hori ariketa gogorra izango zan, ez? Eskatzen jatzunien, abesti bakoitzaren mezua edo apur bat helburua zein dan hori plazaratzea, zabaltzea, ez da erreza izango edo? Ez, ez zat asko gustatzen ze, oso kantu intimoak dira, osea, ez dut berba iten gauza orokorran inguruan, osea, nere gauzak dira. Eta etxe gustatzen bez, entzuliari baldintzaketia, ba, beak ulertzen dauena, kantuan, eta aparte, jo, ba, gauza pertsonalak dira, eta papel, bialden ostasunean, bai, Bai, ez. uf, neuen papelakin borrau hau idatzi ez dakiz ze, eta, bueno, Letrak bera baino gehiago kostau jatzun hori idazti igual, akaso, ez da? Seguro, baietz. Seguro. Ados, baina, bueno, abestixa entzuliak bukatu deixela. Hori da, apur bat, Hori da, ez da, helburua, Bai, ez? bai, bai. 2026 begira, aurkezpen birari dagokionez geltokiren bat nabarmenduko ginuke. Bai, bueno, pitxinka goiaz, datak eta lotzen, baina gure geben diskua atara eta, jo, goiaz, ba, taldia sortu zanetik, kontzertuak emuten gelditu barik, eta diskua atarateko biharra be, eguenez, ba, joe, jarraitu inju hor, eta orduan igual, ba, urte hasiera bat honetan gutxienez, ba, lasaixo ibiltzea guru, orduan udara begira, ba, bagabiltz gauzatxuak lotzen. Bai. Oso ondo. Bueno, Durangoko azokan zona berezi bate ari gara grabatzen zelako da, zer da zuendako Durangoko azoka? Pff, ba, netako, eske, netako aurreko urte arte behintzat oso surrealista bat zan, ze urtero nahi bien esaten, buah, gero Durangoko azokara fan. Eske, kao, niretako aurreko urtia zan, lehenengo aldixa etorri nintzana Durangoko azokara, bai estandien egotea eta bai ikusle modura beti. Osea, netako zeo ze oso barrixa. Eta sartuta hola ikustia, pabelloi bat dana beteta, dana disko pila bat eta liburu pila bat, eta buah, ni nebien hola apur bat flipa egiten. Bai, ez? Bai, eta jo, oso pozgarrixa ikustia euskal kulturan hainbeste gauza eta hainbeste musika dagoela, eta nei asko pozten du, ezta. Eta gero ja estandien egotea ja, pf, ba, Bai, handik gehiago, osea. Zuzeneko harreman hori, entzuliakin, Bai, ja. batetik, eta importantea delako, diskuak bazabiltzi saltzen? Bai. Bai, apurka-apurka bai, ez, saltzen. Hombre, egixa gero ba CD erosten dauenak, ba, igual eukiko gola kolekzionatzeko, ez dagoela zuzenen bertatik entzungo. Orduan, hori gero ia sartzen ga asunto danien, gaur egun ez diela C D-ek enbeste saltzen, baina hori beste konversazioa da. Baina C D torta erosten dana, bai, bat torten da, ba, saldu egiten dozku, eta bai, bai. Ados, eta feedback aldetik, harrera aldetik, ze moduzko erantzuna jaso duzue zuen, ba, musikazale, edo, hain gertukoak ez dienak be, esan dutzue, gustau jakien Min Mugak diskoa? Bai, bai, behar bain jotenak, hombre, ez dut uste etorriko dian esatera. Ja. Hala, ez, baina Diskoa, ez dut esango hori, ez. Momentuz nik jaso duten feedbacka bastante ona da. Eta danak aipaketan dozkue, ba, guk pentsatzen gebena, ez, heldutasuna nota egiten dala, oso detaileak oso zainduta dauzela, eta entzutia guk pentsaiten duna, ba, beste pertsona batetik, ba, ondo dau. Bai. Ederto. Hori da. Soinuari garrantzia berezia emoten dotzagu sonan, badakit, zeuek gainera egiteko moduetan aldatu dozuelako beste soinu baten, bila fan zariela, gustora zaze soinu honetan, edo beste, ozeano batzu be bilatzeko asmoa badaukotzue. Hau da gaur egungo Malkoren soinua, edo etorkizunean auskalo? Galdera. Galdera ona. Oraingoz nik uste bastante gustora gauzela soinuakin. Aurreko diskoekin konparauta, ba, geukan dana zikintxuagoa edo zela bai esateko, eta oraingoan ba dana garbixo dau, dana hobeto ulerketan da. Oraingoz soinu honekin gatuko gara. Bai. Gero etorkizunien be, gero gure gustu be aldaketan fango dia. Bai. Eta hor beia ikusi beharko da. Ze ingun o ze ez, baina oraingoz holaxe mantenduko ga. Bai, ez nahikoa heldu da adostasun batera, nahikoa kostatu adostasun batera heltzea ontxe dana Bai, bai, dana kaskora. Hori da, bai. Malkoren katxea, zein da? Ba, da oso aldakorra. Vale. Osea, hortik hasteko, ze, bai, hasiera batetik, komentau geben, lekuan arabera moldatu ingo gebela gure katxia. Egixa da, oin, osea, hau be, esan beharra dau musikia oso garestixa da. Oso garestixa da. Eta, pff, Ikus entzuleak jakin deixiela, ezta? Bai, osea, hasten baldin bagara kontaiten. Zenbat diru gastau dun? Bakarrik, ba hori, ekipua, osea, izaten, hobeto lokaleko materiala be hobie izaten. Gero, ez, osea, hau be ez da kontaiten, baina kotxean kontzertutara fatia, osea, diru pila da. Eta egia da moldaketan garela egoeran arabera ez da iguala gaztetxe baten jotia edo jai batzutan udaletxean aldetik. Askotan jaso dugun erantzuna izan da hauxe, egia da, hori bai, egia holaxe da. Eta orduan, ba, kobrau du, eta me mojo. Bota kopuru bat. 50 eurotik 800 eurotara. Buah. Osea, abanikoa 50 eurorekin argi dago, dirua galtzen urteten duzula. Bai, hori ez dago baina zalantzarik. batzutan erabaki hori behartu du, ze gura geben leku horreitan jo, eta ba, edo lagunak organizatu hilako kontzertua, edo dana dalakoa, eta haraino fan jakin ja dirua galduko gebela, baina vamos, kontzienteki hartu duen erabakixa izan da, eta oso pozik horrekin. Eta horrela jarraitzeko asmoekin. Hor ulertzen dut, askotan katxe kontuak eta managerrek eta lotzen dituztela, zeuek baukotzue managerrik, zeuen kabuz itxen dozu dana, Bai. Gure eta, kabuz. taldien artean ulertzen dut, lanak banatuaz, edo? Hori da. Bai. Bai. Hori da. Zela itxen duzue, ze horrek lan nekezak izaten die, eta Bai. gauza asko in biherra, zela banatzen dituzue lanak. Ba, a ber, hasteko, Ander geruaten dau kontuak, da? Bai. Makina bat, Gure diruzaina, diruzaina, Ander, hori da. Bai. Gero Izura beti biltzen da, ze Izurak oso ondo egiten dau berba, eta ba, kontzertuak lotzen, Traturako, bai. Relaciones públicas. Hori da. Hori da, harreman publikoak, oso ondo. Bai, bai. Eta gero oin, ba, adibidez, diskua grabatzen ibili garenean eta, Aritzekin, berba egiten ebenak gehien bat, zuzinean holako gauzak lotzeko. Hori da. Eta gero, ba, Agirre ibili dala oin merchandisingakin gora eta bera, Hori da. eta Gero horixe. sare sozialetan beste ere bat ibiliko da. Bai, bai, nera naia. Hori da, hori da. Uruguayen dau, baina Ados, Hori da telematikoki dau lanian. Malko ez arielako zuek bostok bakarrik. Bai, hori da. Ke ba, ez, ez, ez. Zeintzuk osatzen duzu? Zeintzuk aipatuko zenituzkete, musika taldetik aparte, malko osatzen dabien, laguntzaile, teknikari, dana dalako horrek, zeintzuk die? Zure Ba, anaia, nire Anje, anaia, bai. Estudio baita, Ander, Bueno, estudio, ez da? Ander beste teknikarixa. Eta David be bai. Ze David baita, hori David da. neri esker lortu du, bueno, Ba, diseño dana. diseño dana, Bai, lehenengo kamisetakoa diskuana, ere bai. bigarrena, merch dana, Hori da. eta Oraingoan be Izar Mendiolak lagundu duzku bideokliperako estilismo dana eta egiten. Jo, eta Bai, seguro bost bakarrik ez gara. Ez, eta seguro jente asko ahaztu egin xakula. Seguro, seguro, Bai, bai. nik, baina halako proiektu batek behar dituelako bidelagunak eta behar dituelako ez da Hori da. Ezinbesteko bidelagunak. Ederto, bueno, Durangoko azokako zona berezi honetan, zuzenekoak bai presentzia ikusiko dau, badaki gainera prestatu dozuela zuzeneko berezi bat, ezta? Propio, ekar esan geike sonarako prestatu dozuela, zuzenekoa edo? Bai. Bai. Hori guretzako ore bada, eh? Hori guretzako ore bada. Bai, hori da, Konta iguzu, gainera. ze prestatu duzu edo? Ba, bi kantu joku. Lehenengoak iningu hola mashup estiloko bat, osea, bat izango da diskoko kantua, lekuz kanpo, eta gero tartien sartuko ba, grabau behestu nin kantu bat, oso ondo enkaja egiten da, eta erabaki du hor sartzia. Primizian. Primizian, hori da. Guretako ore bada be bai. Hori da. Ederto. Eta gero bigarrena joku, lehenengo CD-ko kantu bat, bigarren pertsona bisak akustikoan. Azken aldixen, famatu egin den, edo behintzat, protagonismo hartu den gaixetako bat bada, musikariak Palestinarekin ekimena, aldarrikapenaz, ez da, Spotifytik, irteteko, badakit zeuek, Min Mugak diskua Spotifyra igo dozuela, ez dakit ja aldez aurretik erabakiren bat bazaukotzuen, ze iritzi daukotzuen ekimenaren inguruan, beste erabakiren bat etorkizunera begira hartuko dozuen edo ez, badakit ez dela galdera erraza, eh? Ja. Gai komplikaua da. Bai, bai, bada bastante gai delikaua. Eta, a ber, egixe esan guk, taldian bada komentau izan duen gauza bat, bastante komentau egiten du gaur egun be. Eta egixe esan gu justo grabatzen gebiltzenean hasi izan boikotan asunto hori dana, eta guri ez tozku bape denpora honien harrapo. Osea, azkenien gu be diskoa kaleratu in bia geben, eta guretako izango zen, ba, kriston sakrifizioa, ba, Spotify moko plataforma masibo baten ez jartia. Ze kontuan hartuta Spotify erabiltzen dala, bai, kiroldegixen, bai tabernan, Leku danetan. leku danetan. Osea, pentsatzen dan leku danetan, zorionez o zoritxarrez hor dau. Eta azkenien hori be da guk ahalbidetu duen gauza bat. Ze gure telefonoan be Spotify dauku, orden horien be bai. Oso zaila da. Bai. Oso zaila, eta guri ba gaur egun be igual zaila egin xaku boikot horri aurre egitea. Bai, ez hain justu be, gainera zeuendako diskoaren aurkezpena bertan, momentu bertan harrapau zabe, eta esan bueno, oraingoz Spotifyra igoko dugu, izan be, ulertzen dutelako, Malkoren entzuleen %90 bertan egongo dala, ezta? Bai. Hori da. Komplikatua. Eixa, gure aldetik adibidez, ba, pertsona, osea, entzule moduan, bai, bueno, hartu dun erabakia, beti izan gara holakoak, ez? Baina orokorrian plataforma digitalak ekartzen dauen ba, bueno, kalte danak musikoan dako, ze ez du dirurik irabazten hortik, SB, osea, ikusgarritasuna, si eso, baina bai gure aldetik hartu dun hori erabakixa edo da, ba, herrixean antolaketan dian kontzertutara fatia, ahalik eta ingurukoa disko gehixen erostia, osea, dirua zuzenian emutia taldiari eta ez holako plataformetatik igual xentimo bat be ez dauela emuten reprodukzio batek. Orduan, ba, bueno, hautu hori hartu du, baina egia da oso gai komplikaua dala eta horixe. Bai, ados, argi dago. Herrixa aipatu duzu, Maddi, eta gureko nuke bereziki ontxe Oñati, azpimarratu, zer ari da gertatzen Oñatin? Musikari dagokionez. Asko eta askotarikoak dien taldiak. Hola bizi duzu, ez? Bai. Harro egongo zarie, ala? Oso. Bai, guztiz. Hau be, erreportaien be komenten izan apur bat. Baina honen erru handixena odana eltziak dako. Ze gure inguruan behintzat, osea, eltzia mouko lekuik ez du asko ikusten. Eta egixe da kriston privilegioa dala. Jo, dakotzu herrixan bertan lokalak, dauzela insonorizauta, hola, onduan, eta dakotzu talde pila bat, seguro ezautuko zula jentia hor, eta danak lagunketako dauz. Bai. Ze ona. Horregatik be bai, hartu ben, ba, hori, eikiana, azokana eta apur bat, gure artien be sare hori injarketako, ze hasi, Ona. guri pasauxakun adibidez, hasi berrixak ginanean, ba, materialik ez geukan entsaia egiteko. Eta geukan sare horretan edo, ba, bueno, lortu geben, nere aitan mila moduk, jaretia materiala, letaginen jaretia, zerbait apurtu ezkero, eta guru hori be bai injarketia eta gure artean harremanak hobeketia, ze, ba, uste dut danondako, ba, zerbait positiboa dala, eta horixe. Bai, hor badau, ez? Lehen gai bat, salda bat hor zeuen artien, batzeko, gainera oker ez banabil, zeuek be, Zukena taldearekin partekatzen duzue lokala, entzun ginen, bueno, Zukena eta Malkoren arteko hor kontu batzuk, ez dakitela horrik, aipatzekoak dien edo ez. Esango nuke, izen be, Zukenaren eta Malkoren arteko harremana oso ona da, ez da? Eta hori argi geratu deixela, ez da? Hori da, hori da. Ez azkenean lokalien gauz, osea, gaizki eroten bata kalien eroten bada, Ui, ufa, gaizki. oh. Asunto eskasa. Ez, ez. Oso, oso eskasa. Bai. Ados. Baina gure laguna dira azkenean. Bai, bai. De hecho, eurepe, hil duzu, ez da? Kontzertu bereziren bat, gogoen dauket Antixena gaztetxien emun zinutela, zeuen aurreko diskoaren, azken kontzertua, eta hor, egon zan, zeuen arteko kolaborazioak, eta Eta gero gaztelekuan be eurak, jo behinean, be berdina, eta hori gustauko xakun injarketia, ze guk adibidez zukenakin oso harreman estua daku, mila modukin, letaginekin, eta baina dauz talde batzuk ondiok, ba igual ez garenak hainbeste gerturatu, ez dakit, ba, hori adin desberdinetakoa garelako edo analakoa, eta gertutasun hori eukitia nik uste dut dan hori lagunduko eskula, ba horixe, favoreren bat gurabu edo kolaborazioak egiteko edo eta bai. Ondo, ondo. Da, zorionekoa eta jarraitzu deixela holaxe izen be, gainera, ez da estilo bakar, osea, estilo, asko, baina estilo askotarikoek, akaso beste garai baten igual Oñatin ohikoak ez zienak, badauelako, pop estiloa be bai entzuten da, eta hori pozteko ez da, hori hola biziko dozue. Bai. Badaukete galderatxo bat beste sonan be egin izen dugulako, badau, ez da, FOMOa eta sold outaren kultura, aipatzen zostezun gainera maio gogoen dauket, zuek Oñatin jotia, ba, oso erreza dala, zuek Oñatin etxien, ba, seguramente gaztelekua beti ingo dozue, baina, uste dozue gaur egun, bueno, badauela, ez dakit noiz arte, ba, urte betera etorritako kontzertu bat iragarri eta hor egon behar izate hori, zela baloratzen duzue hoxe? Bueno, es que daukat hainbeste gauza esateko honen inguruan. Bota, zurea da hitza. Ba, adibidez, bai pasau xaku, oin gaztelekuan jo biula, eta ikusi aldula zenbat sarrera diazen salduta, ba, noizean behin sartzen garela ikustera. Eta horren inguruan hausnarketa bat inja, Ze gaizki, eh? Ze gaizki, osea, jo, ez, ze, frakaso bat da ez bu beteten gaztelekua. Ez, osea, igual, ez dakit, 100 pertsona baldin badoiaz, 100 pertsona fan dia. Eta 100 pertsona ez da bape gutxi, eta 100 pertsona hor dauz, osea, errespetua merezi dau 100 pertsona horraik, ez? Ez bozu, osea, ze 400 pertsona fan bidia, ba, ez dakit. Eta, gero, bueno, es que esango nuen gauza asko, Bota, Maddi, bota. Baina, pentsa egin xat oso arriskutsua sortzen dabilena, bueno, euskal panoraman edo mundu mailan. Baina hori, goiaz ez dakit noraino X pertsonan kontzertua ikustera, baina zure herriko gaztetxean dau burrundamuko egitarau anitza, ez dau isa SB balixo sarreria erostia, eta hori kostau egiten xaku. 3 euro pagaitia kontzertu bateatik gure adineko jentia, Kostau egiten xaku. Baina gero dator ez dakit zein, eta noia Bartzelonaraino igual gasteien dutela 400 pavo findian, eta hori etxat kosta egiten. Igual ez dutela entzun bezien, talde hori, ez? Orduan pentsa xat, honek dirua zeineri emuten xau, ze guri gutxienez ez. Orduan Ona hausnarketia. Anje? Bai, iritzi iguala dakot. Iritzi iguala partekatzen dut. Ez que eta gehien bat azpimarratuko neben Maiek esan dagoena hori, herrixen kontzertu hon eta sarreria 5 euro eta, buah, 5 euro asko da. 5 euro zela ordaindu bio, 5 euro. 5 euro bikaina dira. En fin, bai. Baina, bueno, gero jendeak azkenien gura ona ingo dau, eta bakoitzak ikusiko hau ze egin, ze ez. Baina bada hausnarketara eroaten dauen gai bat. Bai. Eta hausnarketien merezi dauen gai bat baita. Ados, gogoen dauket eta ez, ikusle barik jote horren aurrean, San Agustinen jo zinuten Azpeitxin kontzertu bat, bertan, zenitarteku ez aparte, Listo. Ez dut uste beste inor egon zanik, zelakoak diolako kontzertuak emutia, Maddi? Arrarua. Ba, arrarua, osea, ez baldin bago inor da bakarrik dau, tabernakoa. Ba, arrarua da, baina esan nebena, elkarrizketan, osea, errespetua merezi dau hor dauena zuri entzuten edo egitarau hori prestatu dauen, pertsonari. Egia da, entzule moduan, ba, ontxe bertan komentau duna, ba, ostra, zure herrixan baldin bauz kontzertuak fan ikustera, fan txosnara kontsumitera, ez? Baina gogorra da beste aldian egotia, ze gainera hori, ikusten duzu Instagramian, sold out, sold out, ez dakit zeinekin jau 5 kontzertu beka bete dau 10 aldiz, da, lo, jo, eta nik joten dut San Agustinen, Azpeitiko jendia, bai, ez da, sekulako aretoa dela, eta hor, ba, kontzertua baldintza tekniko onenean, baina inor aurrean. Ze hutsune, ez da? Bai. Bai, baina igual jo biozu. Osea, igual, bajonia sartuko izatzu, baina kontzertua igual jo biozu. Eskerrik asko, Anje, eskerrik asko, Maddi, eta Eskerrik asko hortxe, zuei. zuzenekoekin goiez. Eskerrik asko. Heldu nintzen pixka bat berandu, hor zinen, ez dut ahaztu, isilunetatik errokarratu horren barrena, urteak igaro ta berriz gaude hemen tabernan kafe itzaki horren atzean zerbait igartzen da, ahaztuta geneuzkan bigarren pertsonako galderak, zuk zerbait aldatu duzu, faltan bota zaitut ezkutuan, berriz printzipioak galdu ditut, berriz erori gara jokuan, infernutik korrika alde, geldirik gauden nonbaiten zauria ikutzen dugun bakoitzean, zerurik alden galdezka, zu ote zaren benetan, berandu iristen garen guztietan. Bihotz minez. Entzun.